Eta bilbon bertan, euskal literaturaren klasikoetako baten, Peru Abarkaren irakurketa egiten ari dira, euskarazko narratibaren lanik ezagunenenak kaleratzea da helburua. Eta atrilaren aurretik, 400 lagun pasako dira 12 ordutan, goizeko 8:00etatik arratsaldeko 8:00 arte. Asko kultura munduko jende ezaguna da, eta beste asko, euskaldun berriak, haiena da batez ere meritua. Jangoikoak egun ona. Kirmen Uribek irakurri ditu lehen hitzak. Haren ondotik, banan-bana, beste 400 igoko dira Peru Abarka euskal literaturaren klasikoa irakurtzera. Klasikoekin hasi eta pizkanaka-pizkanaka gaurko idazleei eta haien obrei hurbilduko gara. Helburua bikoitza da, klasikoak plazaratzea, baina baita euskara ikasteko bidean edo asmotan direnei bultzadatxoa ematea ere. Horregatik irakurketa Arriaga barruan egiten bada ere, kalean ere oihartzuna behar du. Kalean pantaila handia ipini dute gaur Arriaga albotik igarotzen diren guztiek ere Peru Abarkaren pasarteak entzun ditzaten. Bertan barruan egiten diren zuzeneko irakurketak proiektatzen dira, baina baita mundu osoko euskaletxeetan egindakoak ere. Peru Abarkak herrira doan mediku hiritarraren komeriak kontatzen ditu. Mogelek idatzi zuen euskal literaturaren lehen novela da eta bizkaieraz idatzi zuen oso osorik. Behar bada jarriko dituela hainbat eta hainbat bizkaitar euskaldun zar euren etxeko euskera prestigiatuz jarriko dituela kalean be euskeraz egiten. Baserritarra medikuaren irakasle jarri zuen novela honek orain bi mende, baina egun ere unibertsitatean asko irakatziko omen luke. Katedradunea izatera helduko sala zalantzarik ez daukat. Gaur ere aditu eta ezain aditu, euskaldun zar eta berri, baserritar, zein kaletar, guztiek elkarri entzungo dizkiote hainbat esaldi gogoangarri. Izan dedila lan.